Bueno, hemen gaude, Jose Mari Barriola jaunakin. Bota bostekoa labanakin nahi gaitu egiten, urre ezin jauta ibili. Oide garzoia. Ondo. Esker mila. Zermu, ze izango guan gure herrialdia txerri gabe? Ba, txerri izan da, bai etxe askotan, herrialde askotan, animali bat oso eskertua. Eta badau esaera bat oso politia, etxeko alaba ezkontzezan beste baserri batea, eta esate zioten, urten bi txerri hiltzen ditun baserrira dijoa. Hala, baserri aberatsa batea dijoa. Baleku hauan hori, no? Baster guztitan hemen txerriak zenbako sekendu izan dik. Bai. Txerri izan da, pusketa guztik aprotxatzen die eta animali handi bat. Oide, muturretik bustaneaino. Ba, bueno, gaur prestatuko deuna da, txerrilla ingo deuna da, irugilarra hemen gixatu, eta beste alde batetikan ingo deu, gazta eta piperrakin. Hemen emulsio bat ingo deu, eta hau jarriko deu hemen ikusiko zu, sojakin martxan. Eta txerri hau iteko, ingo jaunaek aurrenengo gauza, dana hemen egosi. Egosi lau ordu zu basuan. Alde batetik, ura. Bueno, zuk aldiazu jengibre hori txikitzen jun. Noski baiet. Bai. Venga, hartu bat eta laurden batekin nahikoa. Ura. Hemen soja. Honek emango dio pikante puntu bat. Pikante puntua, sojakin, gero hemen astigar siropia. Eta jereza. Eta honek emango zio kiston xarma. Inaldek sekula, igaina gauza berri egiten da bila izela, holako kixeo ikan nire aldek. Bueno, beti onda hor txarkuteri munduan mazerazioak, eskabetxeak, oso divertigarrik, eta nahiz hemen Euskal Herrin ez izan oso adituk, baino sukalderitza mundun asko egiten da. Claro, adibidez hori esatek, no? Sukaldian hainbeste gauza berrian beste eta tarakinak gehatu dituk lehenoko historiakin, Gozo gintzan, antzeko zehose gertatzen zaigu, Bai, gure mundun izan da, 40 urte edo 30-40 urtetan ez deu evoluzio handik eman, ez? Bai, sukaldarik eta, edo pasteleroak, bai indezutela evoluzio bat, atera zeate obradoretikan, erakusten dezue zuen ogibidea, ez? Eta gu gelditu egin hor pixka bat atzean. Gu ez, iez, bestia. Bueno, hiltzea izan, top. Kontau iguk hemen iteituken berezitasun horietako batzuk, zertan murgildua izen, ose desberdintasun indeken nire arategilan. Bueno, oen dela urte batzuk emantziguten saria, gukin deuna da arategi evoluzio hortan, arategiena izan deu kanporatea, eta kanporatea hortan kendu dugu mostradorea, eta indegu espazio gastronomiko bat, show cooking bezala, baina show meat edo bezeroa ez dago barruan, ez dago kanpoan, eta parte hartzen du... Dago, elkarlanian, ez da? Bai. Eta hori zein nondikan ateak historia, hiri okurritu zaik, edo munduan zehar biraka ibilia izda ikusia beste nun bait, edo... Bueno, bali beti, bai urde dezukan mozten, eta zuen gane fijature bai, sukaldariak, eta hurbiltasuna. Bezeroai eta bezero guztatzaio ikuitzea profesionalai, sukaldariai, gure zukamoztene bai, bertatokotasun hori, ez da? Harakina beti ongea hor, 2 metro atzeago, altuago eta ikara eskatzeko, eta orduan indeuna da, pixkat uztartu bezeroa eta profesionalak. Eta ze jendiak, ze zateik horretaz? Jendea oso kontentu, hasiera baten, zantzan noaino sartuko naiz, barroago, kanpoago, baina seitun jendeak ulertu zuen historioa, eta nik uste evoluzio bat izan dela gure munduan. Bale, behituzak hau, iten deuna da. Pusketa derra. Garra pusketa, Euskal Txarrilla. Ingo deuna da, azala bera jarri, bestia baita, doizak hemen, eta gero dakana hemen ezurtxo txiki hauek behin eosita gero kenduko zizkio, bale? Hoi da. Orduan hemen jarriko jau, eta hone berdin guain, txirriki, zuba joan, lau ordu. Balimadaga goia espres horietako bat, ordu terdin listo eukiko jau, bale? Ederra.